Bestalde bai, hori honak urten digula elkartzera, gero aparizioa ez da bai da. Baite bai bingenek laguntzen digula uster eder roietxekin, eskerrik asko berriro ere. Eta bestalde, ukitzen ari gara, apoioa alde guztietatik. Bestalde Bergarako udaletxeak bai. Alde batetik Bergarako bandera utzi digulako eta baita bai hitzar jaurei norberak antolatzeko. Eta nola ez, goienak bai laguntzen digulako podcast guztiak antolatzen eta bai hemen tratatzen ari geran guztiak idatzen. Esan bezala, gaurko hitzaldia, gure elkartetik nahi diogu eman kutsu historiografiko bat, hau da, gaur kontatuko duguna eta Andonik agertuko duguna, saiatuko gara alik eta rigore gehienekin agertzen. Zentzu horretan hitzaldiak edukiko ditu bi zati. Alde batetik izango da Bergarako ikurrina, 1995, eta hor etenaldi txikitxo bat egingo du galdera erantzunak egoteko. Gero Bergarako bandera, 2025, bebai nondik dator, zeintzu dira bertan dauden simboloak. Eta gero proposatuko dizugu galderaren bat bukaeran. Eta besterik gabe, Andoni materialitza eta aurrera. Eskerrik asko, atzalde tropika adon guztiak. Eskerrik asko beste egizpe baten nautiaren kulturaren egizpera jotzeagatik. Eta hasiko da. Ditzatatik enbertate ditu, Andrek esan dituenak, inaziko niz atare txiki batekin pare bat dut nagoia, abertzaletasun sobrera peskat azaltzen zatik. Gero sortuko diren ikurrek, zuke zentzurik bestela. Gero, Andrek esan dako bezala ikusiko ditugu abertzaletasun sobrera, eta gaur egun ikur nazionaltzat dauzkagun zazpiak bat armatia eta ikurriña kartogi eta berkariak zentzu dian. Gero ikusiko dugu Bergarako bandera, nindik eta dugu. Bergarako ikurriña deitu diogu, ez da hori. Gauk ipindi diogu izen hori, Bergarako ikurriña izena gauk eman diogu ez dakalako izenik. Eta gero ikusiko dugu gaur egungo Bergarako bandera. Azteko abertzaletasun sorberakin, ez eta dano gutxi gora bera jakin, errepasatzearen, berezigarren mendearen erdi inguruan, bintzat Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, hainbat faktorek bat egin zuten eta baldintza egokia sortu zituzten herritarren artean euskal kontzientzia bereizgarri bat sortzeko eta orokortzeko. Alde batetik, 18. mendetik zetorren euskal sentimentu bat. Gogoratu, meretzigarren mende justu erdexean, Ipakagirrek Gernikako arbola konposatu zuela. Eta bihurtu zana, berez, abesti bat zana, orduan ezabat internetik ez irratirik ez ezen, herriaren himno bat bihurtu zana. Gero, provintzia mailan zeuden administrazioak zeukaten sendotasuna, eta hauen buruak zeukaten euskal kontzientzia, herrialdearen berezitasun aldarrikatzeko erabili izan zuten kontzientzia. Lehikarren estaldiaren ostean, diputazioak bultzatutako sustapen politikari eskera lortutako gizarte horrekaren onurak. Eta azkenengo faktore izango zen, Espainiak bultzatutako nazio eraikitze proiektuak porrot egin zutela. Eta hau erdingururako, mende erdingururako orokortuta bazegoen, meretzigarren mendiaren azken gogota bosturtiak aldaketa pila bat, danak batera eman zian gure inguruan. Gehien bat Bizkaia. Alde batetik, burdinaren esportazioak izan zuten askunde ikaragarria, Bizkaia siderurgia arlo bere batera eramanez. Honekin batera untzikintza eta itsas komertzioarekin lotutako guztiaren askunde ikaragarria. Ez bakarrik Bizkaian, gogoratu hemen Bergarak 1856an Algonera San Antonio martxan zabala. Eta 1870an, agasarte oinatearen txabaten gero Union Zerrajera, Union, txiki asko elkartu zirelako txiki horiek martxan zeudela. Baita, finantza erakunde modernoen sortzea eta sendotzea.
garraio azpiegitura berrien garatzea, immigrazioak eragindako biztanlearen hazkunde ikusgarria. Bizkaixan, 1,50 hasi izan den biztanleria, eta Bilbon eta Ezkerraldean, lau eta hondikan beste erdi bat, gora egin zen. Ideologia berrien agertzena, sozialismoan, liberalismoan, gizarte mugimendu eta gizarakunde berriak agertzea, elkargo patronalak, sindikatuak, langilerien mugimendua, ordura arteko gizartean nortasun krisi bat eragin zuen foruen abolizioak, foruak danak desagertu ziren. Euskal gizartearen betiko imaginario komunitario osatzen zuten erreferente eta nortasun ezaugarriekin apurtzen zuten beste esparru berri batzuk sortu ziren. Pentsau, 22 urtean pasau zian pelota partiduak, iriprobak eta boletan ibiltzetik atletisa puntatzera, 1988. Atletisa jokatuko zeban, jokalari batek bere aitzak seguramente gerran egin izan, karlistaldian, alde batian edo bestian. Adinengatik posible da. 22 urte bestik ezien pasabeta. Euskararen atzeraka da, beste faktore bat, eta religiotasun tradizional monolitikoa haustea. Herriaren imaginarioan forusoletasun sentimendu bat garatu zen. Gero, protonazionalismo edo nazionalismo baterantz evoluzionatu zuena. Kulturala lehenengo eta politikoa gero. Hainbat arrazoiengatik. Herri mailan, bi gerra galtzeak suposatu zuen krisia, azken gerra osteko estatuaren transingentziak, nahiz eta gerri irabazi liberalek, estado de sitio, estado de guerra, hemen hondikan hilabeteak edo urteak iraunzeban pesarrita. Lege asko ez ziren bete, gozeien betetzen hemen egoera berezi baten zeudelako. Eta horrek eragin zion, Espainiako gobernuari hemen zeuzken aliatu guztia galtzia. Gero, arrakasta handiegirik izanen zuten hainbat alderdi talde politiko fuerista edo foruzaleen sorrerak, karlismotik aldenduz. Nafarroan foruzale religioso kutsua zeukan Asociación de Euskara de Navarra sortu zen 1817an, Iruñako alkatetza lortu zutenak, gaur urte beranduako, eta 93an berriro ere Iruñako alkatetza lortu zuten, gero ja gehiago ez. Eta Bilbon, foruzale moderatuak Euskal Herriakoak 1878an sortu ziren, eta Bilbon zinegotzi bakarra bat lortu zuten hauteskundeetan. Eta baita ere, indar handirik izatea lortu zuen karlismoaren beherakada. Testuinguru historiko honetan, eta guzti honei aurre egiten, Sabino Aranak proiektu politiko berri bat proposatu zuen, euskal nazionalismoa, oda abertzaletasuna. Abertzaletasunak, edozein abertzaletasunek, nazio eraikuntza prozesu bat hasi zuen, eta nola nazio eraikuntza horrek simbolo batzuk behar zituen, horiek sortuak joan ziren. Izena, bandera, armagia, mapa, ereserkia, baina ez ezerezetik, baseduen aurrekariak. Eta ikusiko ditugu, armagia eta banderari buruzkoak, nortazio propio bat aldarrikatzeko erabiltzen lehenengo gauza direlako. Fugu talde bat sortzen dela, talde kultural bat sortzen dela, edo ez sortzen dela, beti dugu, bandera eta armagia ero bisak. Eta hasiko gara, armariarekin hasiko gara, bai? Armariari zazpiak baten aurrekariak dugu. Oda lehenengoa danak ezagutzen duzu, hirurak bat, Real Sociedad jokadakuak, Manuel Salvador Carmonak nagastutakoa. Dauzo irudi, ikonaldetik oso ondo dagoen, esatik ideia bat da. Elkartasunaren ideia bestetik ez du zabaltzen. 1676an asmatu zen. Hurrengoa, gezurra bat irudi, hau da, lehen aldiz lau provintzien armarriak, eskudu bakar baten, eta da lehen karlistaldiko karlisten boletin ofizialian, oinatik jakitaratzen zanak. Han erabili zuten hau ikurrezena. Hurrengoa, Iruinen sortu zutena, 1877an, oso iruditxaka da, nizkez ez duteko hori. Hemen daukagu Bizkaiko armarria, Gipuzkoakoa, Araba, Nafarroa, eta hemen lau esku bat egiten, elkarri edotzen. Hemen ideologiaren beste puntan, 1879, berriro laurak bat irudikatu nahian, Espainiako Partido Republicano Federal izenekoak, Euskadin bere barne antolaketa irekin nahian, Ibarren egin zuten mitin bilera handi bat, eta hau ere hau zuten. Ikusten duzu irakurtzen da, lau esku berriro, Álava, Navarra, Bizkaia, Gipuzkoa.
Eta lehen aldiz 7-1, hau da. 1877an, Nafarroan Juan Iturralde Izuit, zenak Nafarroako euskarazko elkargoa, jangoikoa eta foruak. Hasi garaian lelo hori errepikatzen, justo gerra azken gerristaldian bukatuta dela. Izaten da, eta ontzat ematen da, hemen daudela 7 mendi, 7 probintziak irudikatu nahian, Gernikako argola eta Nafarroako armaria eta gainean gurutze bat. Ikusiko du, hainbatien errepikatzen dana, errepikatzen ditan zerako ikurrak. Ez bakarrik hemen, Ameriketan ere, hau da, Laurapat aldizkaria Uruguayon, Montevideon argitaratzen zena, 1888 ja, erabiltzen zuen irudia. Hau da, aldizkari buruko horren portada baten zera. Hau, itxasuan bestak aldian, hemendik aldian daukago baita Bilbon, 1892an egin zen horako Euskal Festak moduko batzuk. Hau da, han banatu zean diploma baten modelo bat, ikusten dugu hau arnari, berriro ere, eta gero domina hau estatu zeben. Nafarroko Iturralden oso antzenakoa, hemen daukagu berriro Dios Ipueros, berriro hemen 7 mendixak ez, hain garbi markota, baina bai leku menditzu bat, Gernikako argola eta Gurutzia atzekaldian. Eta hemen berriro ere Euskal Festak, Bilboko Euskal Herria deritzon elkarkoan. Eta berriro ere lehen ikusi ditugu 4 armariak eta 4 esku. Berriro itxasuan bestekaldian, daukagu hau Buenos Airesen, Laurapat. Hemen gero aspiratuko dugu bizkatzen, hemen ikusten ditugu 4 esku eta 4 buru. Haunek 4 buru esatia nahi dago. Eta basko kantabrismo ditzen denen eta gazte batekin zer ikusi daukagu, aukeratxuko gazatuko duguna. Honen kabezera eta goga hausan, baina laurak ekakin didatzen. Revista de la Sociedad Vasco-Española de Buenos Aires, Euskal Jatorriko errepisakatena. Eta urrengoa da, La Habana, Kuban, erabiltzen zuten ikurra. Hemen ikusten duzue, jangoikoa eta foruak, Gernikako argola, Gurutzia eta Euskal Herria. Eta 4 esku elkar esku emoten. Eta honek zeukan, alde bizetan, Gernikako argolaren letria. Hemen karidat ipintzen dut zelako nolabait Euskal Jatorrizko emigratzaileen sokorro zerosate sotzen orduan, elkarri laguntzeko zerrekin oso gutxin zebilenari laguntza pizkaten duteko, esan dugu. Agian, garai honetakoak mende bukaera, 19. mende bukaerako izan daiteke, Bergarako pleno aretoan dauzkagun markuak. Ezatik ez daude datauta, ez dut aurkitu informazioa buruz, baina ikusitza zen marrazki dauzkan, hau Bergaran daukagu. Ez dakinik Gipuzkoako zenbat erditzen, pleno aretoan erango dan, Nafarroako, Arabako, Bizkaiko eskuduak, guk dauzkagun bezala Bergara. Hau nahiko bitxia da dauzten dut. Eta garai horrekin nik uste bat egiten duela, ezatik. Arabako armarian justiziako bandera hori garatzen da, abertzaletasunak kendu egingo duen armaraitik. Bizkaikoan agertzen dira 2-8, horrek ere abertzaletasunak kendu egingo ditu armaraitik, eta Gipuzkoakoan agertzen dira erregi eta kainoiak, gero abertzaletasunak kendu egingo dituenako banderatik. Horretik esaten dut, agian garai hontako esaten da, izan daitekela, marrazki hauek, marko hauek, eta gainera, ez hori bakarrik. Horretan dauzkagu, Udaletxe pleno aretoan dauzkagu Castilla eta Leongo ikurrak eta kataiak. Alde guztietan, Nafarroko kataiak. Dauzkagu sinkretismo agaro bat, hainbat aldetik ikurrak hartzen ditu. Eta lehenengo aldiz ageratzen dira 7 bat. Hau da, lehen aldiz ageratzen da. 1882, Iparralden, Donibane Loitzunen, Dabati, Antoan Dabati famatuak eta orduko Donibaneko alkateak jai internazional handixak antolatu zituzten, eskatu zotzen ikur batzuk diseinatzeko jau gain, zuberotak bati, eta arek margotu zitzuen, hau da lehenengo 7 bat hau da.
zuberotar batek marraztuta. Lapurdik ez zeukan berez armarririk, eta berak atozeban Ustaritzeko Bizkondeen armarritik atozeban Lapurdirako armarrizak. Eta zuberoak ere ez zeukan berez armarririk, eta Mauleongo jaunaren hartu zeban, nolabait zuberoa akatu zeden. Hau da, eskuko folleto bat, eta hau da, paretatan ipindu ziren ekarpelak. Berriro berdina, minamen korroletan. Urte batzuk behan dugu, hau da 1886. 86an agertzen da, Sabino Arana eta bere amaia Luis Aranaren aldizkari baten lehen aldiz, hemendikaldean, hegoaldean, zazpiak baten dituga. Konturatzen bazat hemen desberdina da, hemen ordena da alfabetikoa, ez dakigu ilan jaugenik zakatik igual erandik akutsu batekin beti garrantzitsuen ekintzen da goizen eskerrian, Nafarroaren eman zion leku aurra, baduka zentzu erandik aldetik, hemen berritzez, hemen intzutzen zer alfabetikoa. Araba, Bizkaia, Gipuzkoa, Lapurdi eta gainera ondiokan hasiera honetan agertzen dira Bizkaitik enduta dut otxoaren otxoak. Gipuzkoa ondiokan agertzen dira hor, eta ondiokan Lapurdin agertzen da Lili Lorea edo, gero desagertuko dana. Ikur hau pasauzan gero, gerra garaian udarien txapeletara, ekarret ditutamen reproduzio batzuk zuek ikusteko, gero dorretxek interesa baduka etorri eskatzera. Honek egin zituen bergaran, eta txortan egiten ziren rekreazioetan erabili izan ziren, eta handaz ara jote ziren rekreazionistek esaten duten nahiko ondoen jazarela, antxinakuen antzerakoa, nahiko antzerakoa ziren. Eta hau da, agian loratuena leketxear batek, amantzi urreola beitiak, 1991an marraztutakoa, hemen ja bai daude araztaletasunak egindako kenketa guztiekin garbi. Agertzen da San Miguel Aralakoan, eta gotanaren lehoiak dian, hau da Lapurdikoa, Eustekaldekoa da Zuberoakoa. Jaunkoa eta lagizak. Amantzi ugela bitek esaten du, zergatik kentzen dituen, o aldaketa zintzuk izan ziren, eta esaten du diela orduko beraien zaukaten kredo politikoagatik. Bizkaiko armarritik, otxoak eta lehoiak kanpora. Eta beraien ordez, aspak ikintzea. Goendaren bezala dut. Gipuzko kamaretik, kainoek eta erregea, fuera. Eta Lapurdiko Lili Loriak kendu zutela, baina esaten zuten, baina Lapurdiko nahi bat dute, ipindiko da. Horrela da ziren. Hau ikusitza esan dezakegu, bi zazpiak bat, interneten eta pegatinetan dago, duma bat, erraldoia. Eta bi familia handi bezala, bata da, goizen eskerrian Nafarroa dakenak, izango genuke dala hasierakoa, lehena, eta nolabait igual kutsu kultural badaukala geixo, eta beste hau, egoten alfabetikoan daudena, demagun kutsu politiko badaukala geixo. Bi familia, bi multzo handi horretare. Baina, ara non, joan zan urtean, agertu jaku berri bat. Rosa Aierbek, hemen azken igual dezutut berak eman zeban hemen itzaldi bat, baserriaren emakumien arteko transmisionari buruz, joan zen urtean, Rosa Aierbe izango da Gipuzkoan eraldistarik onena, proposatu zuen beste hau, eraldikalegiak eta beratak izan guztia hartuta, erabaki zeban hau. Azpimarragarriena, zela Nafarroa lehena zan, ematen dio leku principala, armarri bat, erdikua. Nafarroa armarri. Eta gero bestiak, ez da gindora antolatzen dutxun, baina, zentzu horrekin, Nafarroari lehentasun emanez. Hau berriza da, nik ez dut bere liburutik kanpo, nik beste inoen ikusi. Ez dakigu, almendik aurra, ze bilakara izango da bera. Hau izan da, armarriari buruz. Goazen bandera da. Lehen euskal bandera asko esan da, ez dakit nola esan hobeto,
esaten da, ez da, hau da asmakizun bat, baina idatzita gelitzu eta askok idatzi dute dana, 1860ko Afrikako gerrara, uteko, euskal, tercios baskongados zirenak, 4.000 gizon, provintzia bakoitzetik 1.000, 2.000 dara nahaztuta, 4.000. Afrikara eraman zuten bandera bat, eta tanetan eratzen da, fondo gorroixan hirurak bat, betiko hirurak bat. Eta hau da, nola irudikatzen da hori interneten egin bat ekuta. Benetako hirurak bat, hau da. Gusten duzu hemen dagoen hirurak bat, da Espainiako edozein division, batallon, edo dena delako bandera, eta reizkiak edo zela, hemen dauka, hau da, honak edo. División Bascongada, tercio número 4, da tercio zian, hau da bat. Orduan, ezin gara fixau beixegi, izan zanik, gure lehen bandera. Handik urte batzutara, hau da nahiko gutxian, 1881an, Parisen Victor Hugori egin jakon sekulako omenaldia. Esaten da, 2.000 pertsona pasatu zirela bere etxeurretik, bera omentzen. Eta pasatu ziren batzuk taldeka, multzoka, dana da, eta batzutan bandera baten atzetik, talde hori bere banderen atzetik, eta antzerako protesino goduko baten. Eta Euskaldun talde bat, Pedro Soraluzetu Bizapete Iboia, buru zela, eraman zeben bandera hau. Gero bagastu zebana batek, gero beste batik karta batean. Eta deskribatzen zuen horrela. En dos mitades verticales, la parte roja, junto al palo, representa la Navarra y la blanca las tres provincias vascongadas. En cada ángulo, una estrella dorada representando las 4 provincias. Eta gero, hori izan dagoen hori, hobeto magastuta, baina hau da, lehen ikusi dugun eskuak eta laburuak, gero baskolkantalismo lehende horrekin, hau da, Aragoiko armarian dago Cruz de Alcoraz ditzen dena, Jakako ustezko gertaik historiko batzu buruz, hau da Cruz de San Jorge, eta merdia, batalla de Alcorazen hildako lau erregetxo moruen burua guztiz. Nahazketa bat dago. Eta hori, el cubierto del manto de armiño y la corona real en representación de los reyes católicos. También se atende, ojo, en representación de que los reyes católicos lo son de las Españas e Indias. Solamente reyes de Navarra y señores de Vizcaya. Que en la heráldica y autos reales representan las 3 provincias. ¿No lo ha dicho? Veréis que tal vez tiene. Bueno, reyes católicos, reyes de Bañamen, reyes de Navarra y señores de Vizcaya. Gero, la bandera termina en lanza. Rodeada de una corona de roble, recuerdo del árbol santo de las libertades éuskaras y un cartucho con la base, en su base con LB. LB Laura Bat. La corbata es a los colores nacionales de España con rolas. Hemen da Espainiako koloriak, eta hor daude lau beste zintxa. Zintxa zuri bat, Bizkaia, Urdina, Gipuzkoa, Berde, Álava, Rojo, Navarra. Eta hau, arregarria bada ere, agian da lehenengo bandera. Urte 1880an, gero Ikurriña sortuko zuen Urtian Sabino Aranak, egon zan, la Camazada ezagutzen den zer politiko bat. Gamazo, Haciendako ministro zala, Madrien saiatu zen, oraindik ere hemengo guzak eta eskubideak eta kentzia Haciendaldetik. Eta Nafarroko diputatuek aurren sortzen eta juristen ondo, oso ondo. Eta prentzan agertutakoak, Madrien pasotakoak, Castejón edo Tupelara funtzien multzo handi bat handi zetozten, ilunera zetozten politiko nakarri eskerrak ematen. Eta Sabino Aran eta bere anaia funtzien, eta zer ezagutzen banderarik batita batien izaren hau, zaten da lako bezala, betiko alpa erosia, eta gero jangoitua eta gero izanrak, bizkoitarak hau egiten dutzen nakarri. Eta urte horretan bertan, Sabino Aranak asmatu zeban Ikurriña. A ber, Ikurriña esan dut eta hau ipindi dut. Sabino Aranak, 1984an, jaso zeban berak ez,
azkeneko karlistaren libritako ofizial bat jarro zeban lehenengo ikurgina Bilbon, zan bakarrik Bizkairako pentsauta zeukan bandera. Guk gaur ezagutzen dugun ikurgina. Baina berak pentsa zuen bakarrik Bizkairako. Beste probintziak zazpirendako hau zen berak proposatzea edo nahi zebana. Eta hauek ziren lurralde bakoitzekoa. Dara dauke berdina, eta gero Aramak dauka hau desberdina, Bizkaiak hau, Gipuzkoak hau, Laporde, Nafarroa, gelditxo mesedez, fijatu hau gelditxo horrekin buruan, 6 hauekin, eta Zuberoa. Pasau zen, Sabino 1903an hildin zen, eta bere jarraitzaileei, dani Gustafokoen geixo Bizkaikoa danondako beste hau baino. Eta sotzen kasorik egin, hau zen, Sabino proposatu zuen ikurgina, baina sotzen kasorik egin eta gelditxu zen Bizkaitxara danondako, o Bizkaikoa danondako. Eta gainera, Sabino proposatakoa hau da, oso maga estuekin. Gero, Antonio Aguirre eta Gerra garaian, honek zabaldu zituen bizkat, eta ja beste itxura bat hartu zen ikurgina. Hau da lehenengoa. Gainera, 1980an sortu zebanean, esan zeban kolore eta gurutze bakoitzak zezatean izan berandako, aranak. Eta esan zeban, kolore gogisa, Aintzinako Bizkaiko armarien kolorea zelako, aukeratu zuela esan zeban. Naiz eta hori izan, Republika garaian, Euskadi, orduan Bilbon argitaratzen zen, abertzaletasunaren periodikorik intartzuena zena, han ja publikatu zeben ikurginaren kolore gorria Nafarroako erresuma zaharrekoa zela. Eta orduan, 1931an, gurutze zuria eta aspa berdeak defendatzen zutela. Gorritasun hori. Eta 1932an, Nafarroko jeltzaleak defendatuko dute, Nafarroaren menderaren kolorea zelako aukeratu zuela Sabino Aranak ikurginaren kolore gorria. Kolore berdeak, Gernikako arbolaren simbolo bezala. Aspa forma, euskara beste izen baduka, baina ez dakit zein daude, ez dakit izan, agarra badatxatan eguruan sartzen. X forma, aspa esango dugu, erdera bezala. Aspa forma, Sabino Aranak idatzi zeban zala, berak idatzi zeban liburu bat, Bizkaia por la independencia horako zehose, eta liburuzko hori da, lau batalla egon zirela iraganean, oso iraganean, Bizkaitarrak defendatu zutela bere independentzia kanpoko erago. Eta otaiko bat zala, Arrigorriagako Paduran izan dakoa 1970 urtean. Eta zela San Andres egunean izan zen batalla hori, noski Bizkaitxarrek irabazi zuten, Asturias, Leongo erregien kontra, hortik hartu zuela ikurgori, gurutze hori. Sabino Aranak beti izan zeban, San Andres gurutzea entzinatik erabiltzen zela Bizkaian. Ez dakigu zeratik. Nik irakurri dutenagatik balditeke Bilbon egon zen, mende batzuk beranduago egon zen Donostian Real Kompainia Gipuzkoan Garrakas. Antzerako zerbait egon zen Bilbon Consulado de Bilbao. Erdenago, igual da gaur iruru duten dago. Eta Consulado de Bilbao horren itxasuante zen ikurra bai izan aspa gorri bat. Ez dakiguna da, optik hartzen zeban, ala beste zerbaizek izan. Zatik, kuriosua bada ere, Espainiako ejerzitoko huego gizan agertzen da, Espainiako iparrateko milizia batzuk erabiltzen zutela, aspa bat, zeramaten banderak, Felipe el Hermoso erregeak Espainiara 1986an urtean ekarri horretik, aukero gertu azalduko. Agian arrazoia zeukan, ez dakigu zergatik esan zeban hori. Eta gurutze zurisa, Bizkaiko armagetik hartuta, gurutzea, erligioa, fedea, jangoikua adierazten zuen. Hau ja, bitxikeri moduan, zetik banderak ere egon dira, armagesak bezala, punta ipala dara lehen guztietan. Sabino Aranak beria proposatu zeban urte behian, Ramon de la Sota Illanok, Euskal Herriako taldeko beste politiko batek, beste hau proposatu zeban. Zeban nuki ingo rakastarik, baina horre ditxu da historiarako. Eta hori tokatzen jako bergarako ikurginara pasatzea. Oitza bat dugu, ala bukaturakoan. Betxoen. Hau da, erabili duzun, itzaldi hori irakatzeko erabili dugun argazki. Argazki hau originala ez, baina oso ondo eskenean eta artxibuan duko, online aurkitu daiteke, arazorik gabe. Gainera, asko onditu daiteke, zoom asko den daiteke, nahiko ondo ikusten da.
Lehen aztarnak 1897 ja badaude aztarna batzuk, aldizkari batzutarako suskripzioak eta nolabait esaten duten Bergaran bazagoala ja arratzalde banaka bat. Sabino Arana izen urtean, 1903 Bergaratik telegrama bat bilatzen da, Bergarako taldean izenian. Eta talde horren buru dirudienez zian Koldo Lizalde Bergaran urte gutxi batzuk gero bizitza guztia Araban ezaban, Fidel Agirolea, Sekundino Ugalde eta Marcos Mujica. Sekundino Ugalde, Aintzane Ugalde Gaiastegi hemen dago, Sekundino Ugalde zan Aintzane Aitzitza. Hau, txan lehike. Hau da, hau seguru dakigu hau da. Seguru dakigu gaitza hau da Mujica, Zestarria Mujikakoen hau etu. Hau zan, Marcos Mujica. Eta gaurretan esan dozta Inigo Jauregik usten dutela, zer pena handuz geritxuela, baina ez dakiz bidei zokala eta etxen zara etorri, usten dutela, hau, bere etxitxa Sekundino Jauregi Ganuza zan dala. Baina zalantzekin, zatik esaten dau, argazki honetan, euki beharko zituztela 17 urte. Ez da indik argazki, tipo horrek argazki batean 17 urte duzka. Antza badaukala, ez da indik 17 urte duzka. Historia pizkat jarraitxuaz, Koldo Lizalde eta Fidel Agirolea, aipatu dituguna, Fidel Agirolea agian hau izan deke, antza handiza dauka, gainera dago pizkat, jefezilio posiak dugu. Fidel Agirolea zan Eustakio Agirolea argazkilari, garaietako argazkilari on baten anaia. Segurazki argazkitza berak zeban, zatik guztela garaiatan, 1905 argazki bat, horako argazki bat, nahiko atari bada. San Martzial eguna dara dakigu, abalero txiribitero bat, hemen dugu beste txiribitero bat edo, Daitone Roskila edozkan, gaztaina adarrian ero bak besteri gabe eskura dukan, eta hemen dukagu ume batzuk, San Martzial eguna egitekeela esan dikun, nahiko esan gainera, dukagu gero gutun bat, sartu zutena abertzale hauek urte hortak 1900 urteko azaroan, Utatetxien eskatzen Sabino Aranaren heriotzaren urteguan ikogenia jasoko zuten la espada deskribatzen egiten dute. Para que no haya malentendidos, esto significa esto. Horren badakigu, pixa seguru, hau 1905 da. Lehen esan dutena, Koldo Lizalde eta Fidel Agirolea dekatzela nagusia, bixak, denbora bat. 1906an, aldizkari batean idatzetako artikulu batzuen gatik. Marcos Mujica hori kartzelan egon zan. Orduan politika oso era sutsuan bizi zen. Orduan, abertzaleek bere abokari politikoi edozen diskursinio egon da beti bukatzen zuten muera Espainia. Eta hori, automatikamente zan juizio bat txerroketa eta kartzetan. Baina, orduko bidua hola zezan. Muera Espainia zan, lehen gauzi esatraldeako. Bergaran, lehen batzok izan 1904an zabaldu zeben, Gipuzkoako hirugarrena zan, 1911an bizi negotzi zeuden abertzalea gehiago Bergaran, eta 1920an lehen alkatetza. Iñaki Unteta zen, eta 25 urte zeukan, gazte batek erortu zegoen. 1920an, Bergaran nahiko azkar esezian. Dirudienez, Fidel Agirolea, zala viajante de comercio, horako zabait izango nuke troperisa, bazentan bere familizia, txokolaterisa bat, bai. Bilbo asko jute zen, eta itxurian ez bibliotek ekarri zituen ideia berri hauek, abertzaletasunak. Arando tabernian zubitzen zen bere kuartel generala, oso taberna pena bat, izan zen ikusteku bat. Arandoko jendearek, bidedu zutzen Wilson zabezten dut, lehengo gerrate mundiala amaitzerakoan estatu batuetako presidentia zana, eta irabazle bezala bidedu zutzen telegrama zoriontzen, berari eta Clemenceau, Frantziako presidentei. Eta erantzun izotzen, bizetate batik, erantzun izotzen, eta egon zaran vitrina baten telegrama jositza, uste dut da jautiarte. Arandoko hauek jende bitxia ziak.
Bergarako abertzaleak bandera propio bat izatea esan da, garua. Herri asko zeuken bakutzak bere bandera, eta jute ziren bere banderekin, mitina ala, bilgunde bat zala, festibola zala, prozesinio bat zala, beti bandera atzetik. Adibidez, 1907 uztailaren 14an, Zukabetan, 12.000 abertzale elkartu ziren ikurren pila batekin. Oteiko batzuk ikusten dira argazki honetan. Ikusi dezakezue, lehen esan dizuet, Nafarroakoa fijatzeko, zeuskala, hau seguramente, ez da Nafarroakoa beste herri batek beste bandera gara bat zeukala Bergarakoa bezala. Fijatzen bazate hemen, nahiko kalidad nahikoa da argazki hau, hemen ez dago aspa forman, baizik eta Bergarakoa bezala luzetara, banda, kolore desberdineko banda bat, segurazki berdia dana. Gertutxoagotik ikusitza, bueno, 1914an, beste adibide bat, Tolosan abertzalien bilkura bat ospatu zen, baina ez para gobernoriak debekatu nintzen banderak zabaltzia. 60 bandera, eraman zituzten herri desberdinetatik abertzaliak, eta gobernoriak debekatu nintzen banderak zabaltzia. Eta nizeuz pentsatzen zelan erretuko zala handik, iragazkoa debekatu nintzen. Ezker gertuagotik ikusitza, zango hau Fidelak irrole izango zala, hau Marcos Mújica, beste gertutxo zagutzen, hau eta hau, honek 60 urte badauzke, honek segurazki karlistalitan ibilitxako izango ziren, gero abertzala eta zonera pasazienak, normala izan zen, salto hori, enbat ikutan. Hemen dauzkago dira, gauza arraruak, gel, alduiko eta lege saka, ikusi dugun antzineko akmarezetan bezala, BED, Bergarako eusko batzokila, hemen dauzkago 6 izar beltz, zazpi punta, 6 izar, zazpi punta. Ezekigu handik, ze kolore eman. Ordurako azul de Bergara existentzen zen. Dakigu dagoen beste ospekin, banderan itintzeko bezala. Guan, Maria Eugenia Garzamaite bakan eta irurok, pentsako ginoan, beltzak izan dira zira eta beltzak egin ditu. Eta ja, hau da, orduko zeiluan Bergarako eusko batzokia, BED hori zuzena da, eta sei izar beltz horrek dira, bost horrek dira, momentu bat 1905an bandera hori zutenean, Gipuzkoa guztian bost egiten bakarrik zeuderako abertzaleak antolatuta. Orden alfabetikoan, Arrasate, Bergara, Deba, Donostia eta Errenteria. Momentu horretan ezaguan behizan. Horretik dira bost izan bakarrik. Eta hori handar, inin dugu berriro, ikurri egin dugu, gaina, kilometro zero, oialak telaitzen erositza, Postuna Isabel Vargas, Zubitxakua, Bogoratuak egin ditxuna Mabel, Black iru bogoratu bergana, eta mazta egin doztuna Ugarte Arostegia. Garrotitzen bergana hartzera. Izatez, ikusten dugu, hau espada oso antzerakoa da. Ikusten duzu ez dagoela asparik, ez da agarua, ikusten agarro pila bat egozien urte haietan. Iguruzia pizkat desplazalta dago, zuriza garrutzen, eta gero hau askoz be lorratuagoak dira benetan argazkizan agertzen dinak, baina eski gau egun hori egiteak ez duka presiorik. Hemen dauzkan filiara nagustiak eta ez dago presupuestorik hori dena. Zazpitzutako izanak, beltzak izan dira dela, beltzak izango zira urdin Bergara horrenak, eta hau zera gaur erakustian egin duena. Ez dakigu igual animatuko geran hauten zan martxeretan igotzen, eta indale hunda goi urte egon zan bezelan pizkatien eta nahi gabenak akatzu bat eta atzien bat erakin. Eta ez dut esenik ere, baina Bergarako gina ditzu dut, bortuen dugu, oso zen dira gara izan. Hau zera dagoen datu bakarra, gero, desagertu izan bila beratzen eta hogeita iruan diktadura Primo de Rivera egon zanean berriro debekuak eta dozien, dana debekatu zen, eta ikur ginasko,
kendu zituzten, edo erre, edo eskutau, edo bota, edo ordezak zuzien ordura arteko ikugen danak. Eta gero diktadura ostean ja justo Republika etorri zenean, ja ikugena zan, ja, gaur egun txagotzen dugu. Baina hauxe da, egarako ikugena. Ondo, lehenko zatirako gara, eta lehenko zati honetan esaten genuen, ia galderari gara zuen ikurriñan ingurunean, ez? Bat gutxienez horrek gutxita, ez? San Andres gurutze hori, hamen batirudi ez dago. Ez dago. Ez dago, eta gainera ez dago azalten zergatik ez duten dut. Zeriko, deskire bat alkatean idazten dutenian, hau, ez duten esaten, zergatik ez dago. Ez da hori, gutun horren zera, ez? Zioa, da, ipini du bandera bat, esabin oranen iotzaren zen, eta da gure bandera, eta ekuiko ditu hau, eta beste, eta zera, baina ez dago esaten, zeratik ez duten aspa behar da. Marra berdiako bada? Bakatu? Marra berdiako bada ero? Bai, hau, esan dugu, kalidea honeko honien eskani dut horre, eta asko enpili dut, hemen fikatzen basa, nahiko garki ikusten da, oia desberdin badala. Claro. Ikusten izan zatekin, oso agarru bada, zatik garen hau gogexa eta hau gogexa, bestura gogexa, normalena da, hori gogore desberdin bat izatea eta logikoena da, berli izatea. Agian ez da zuzena, baina zuzena oso zontzareko izatea. Agian ez da zuzena, zuri beltzian dago, ezin da geixo lego. Eta handori epoka horretan, orduan izar bakoitza batzoki bat, eta Bizkaian? Claro, hau Gipuzkoako, igual, egon zen ideia bat Gipuzkoako lakuak izatea, eta estatu batuetako bandera daukan bezala, estatu bakoitzagatik izar bat beraien bandera, agian pentsatzen duten. Gipuzkoa nola enbio. Batzoki hori bakoitzagatik, izar bat ipiniko, claro. Azaroko gutun horretan esaten du, 11 dira, eta 11 izarrekuiko ditxula. La reformada, la bandera reformada esaten dut. Igual jatorrizko hau zelako. Baina, ez hori gizu, Arrasate, Bergara, Deba, Donostia eta Renteria. Urte horretan ez hori gizu. Urte 1905an, danera, Euskalde guztian, abertzale antolatuak asko jota 2000 gauzean, Gabiltza, eta Bergaran basagoan, ja talde bat, berrogeiko, bueno, eta nertzi eta txarri bat. Eta humiak, bueno, oskila jaten egin. Zetik, bila beretzen dago, eta bila beretzen da amaika. Barkatu? Ez dutela ondo ulertu, zeraitxik esan duzun, seguru bila beretzen da bost. Mila beretzen da bosteko azaruan, orduko sekundino ugalde honek karta bat bidaltzen dio, sartzen du, sargara ematen dio alkatetzan, ugaletxean, eta esaten du. Hilabete honetan da, Sabino Aranaren heriotzaren bigarren urtengoa, eta bandera bat ipindu du fatxadan. Eta para que no haya etxuntxo. Zatik hemen dukat, errekomendu, bai? Paso a poner en conocimiento de vuestra excelencia, con objeto de evitar erróneas interpretaciones, el 25 del actual, en conmemoración del segundo aniversario de la muerte del ilustre don Sabino de Arana Goiri, esta sociedad recreativo vasco, o centro vasco, esta sociedad colocará la bandera a media asta con crespón negro, la cual ha sido reformada y cuya reforma tiene el significado siguiente. El campo rojo significa la pureza de la sangre de la raza vasca. Ya se gara usa la raza, la pureza de la raza. La cruz blanca que atraviesa de extremo a extremo es símbolo del cristianismo. Y las 14 estrellas colocadas en uno de los extremos, la numeración correlativa de la apertura de las sociedades recreativas euskotarras. Vergara, 23 de noviembre de 1905. Baina, esaten da venían 14 estrellas, idazten ditu plumarekin, eta posta agertzen dira. Esaten la reformada, esaten diomen la bandera reformada. Horregatik esaten dugu, ziurtasun osoz, mila beratzen da duteko da. Esaten du, honen aldaketa bat ipiniko dutela. Ipini zuten ala esagian bai. Baina, deskribapena da, honen esaten da. Horre berri ez da Ez du ekatzen. Baina, G eta BB ez du ekatzen ez da. Entzune batzuk da.
Bego zu egu pizkatean, magaziko bat izaretena. Gurein pega badu. Zubitzatea bandera ofetxiko eta bergarakoa zabaldu. Nahi bestia, San Martial eguna zago. San Martial eguna segitik, San Martial eguna dago. San Martial eguna bergaran, Romerisa bat itzen da, herri guztia jokun dara Moskortzara, da zoa zitzera. Eta ikusitzen hemen darela, txilindero bat abalero bat. O, umiak nause baten zentzatia. Hemen, abalero txilindero bat, hemen beste bat. Hemen dauku bat, eskugu ematen dukala, hau da, Semartzialetan erroskikak jartzeko zer tipikoa. Horregatik esaten San Martial egunekoa izango da. Edozein kasutan azaroaren errotikoa. Ez ondo da batzokikoak, zanina seguneak baten ziren baita San Martial. Bai. Egisa. Lehen esan duguna bandera hau, ez da zanina seguna da, 14. Zanina seguna eta baita da. Bai, egisa. Bai, superketa da, ez? Bai, superketa. Hau superketa da, Uztailak 14. Uztailak 14, zer ospatzen zen? Bai, hori da, Kominak egin bat disiplina zanean dut. Hori da. Zabaldu bergarakoa. Oiname susto batzuk egon bihotzuet, baina gasa. Bergarakoa, danok ezagutzen duzue, usten du? Ara, hortik eta... Ez dauka misterio hondik, aspa gorri bat eta bergarako armarik. Bueno, oin kontu zibiltzia nahi dut, bueno, eskerrik asko, hau edanei, kilometro zero, hauei, bueno, hemendik eta dugulako materialak eta langileak ikurbaina egin ahal izateko. Bergarako ikurbainan daukagu, bergarako banderan daukagu, aspa gorri hori. Bai? Oso errazak egun hauetan, Iglesiako hondikan ikusia, boxeko banderan, daukagu Ortega Smith, boxeko sortzaile bat, baita ere olako bandera bat. Poliki azaldu dizu. Oso normala da baita ere, ejertzitoko banderetan egotia asparo. Puntu zibidea. Historien ikurre bere zanea daukat bere testu inguru historikoa. Dartek ateratzen marentxugu, nahazmen azbarra esatu. Simplifikazioak arrizkotzu da dira, eta horren adibide batzuk ikusiko ditugu. Ulertzen badugu azkeneko gerra zibila bat amazikoa, eskuin nazional katolikoen burutza da, alde batetik, eta Republika Eskertia Elizabetzaien arteko gerra bezala, hau ulertezin, eskema horrekin hau ez da ulertzen. Honen dira, Mungia Batalioko Txorierri konpainiako gudariak frentian derritxuko Aldipasolo baserri aurrian mesa ospatzen. Baldin badaukagu eskema simple hori Gorreixak eta nazionalak, hau ezin da ulertu. Eta asko ez dut ulertzen, hortik berriz. Eta hau da argazki bat, Zelazian, argazki famatuek kapa, tximizeimu eta haiek taldearek motero magnum sortu zuten batzuk, haiek eta datako argazki bat, hogeta mazazpixen bat. Ez gaude Alemania mafian, hau da Bergarako ikastola, Adiznova ikastola, 1923an. Zaguarrak irrebeina itxian, gaur egun batzuk izan dagoen lekua. Gusten duzuan gutxan zer dagoen, ez? Esbastika bat. Kontuz. Dana dauka salten bat. Hau, ondoko periodoetako propaganda, Bergarakoa. Jesús Ostolaza, grabador de metales de toda clase, insignias en esmalte fino y alpaca. Esbastika batekin. Usten dugu, honek eukizabara talerra gaur egun Oligoen plaza dagoen inguru hortan ero, Ortuibarren, eta
berez dugu oso kontroleta honen, arreba bat eskondu zela, idarreta batekin. Ez, gara? Uste dugu, hori da, gero, debara juntzian batzuk. Uste dugu. Elbezuneko etxea... Hori da. Baina, begira bergaran, zer zeukagun. Bergaran eta alde guztietan ondagun, hemendik aurreratu dut, hau da, janguren egetararako argazki bat, hau da, gaur beste bat. Eta beste honetan beste bat. Hemen aurretik, ikan ditza. Una, beste lauburu bat. Oza, beste esbastika bat. Eta hau gudari bada. Hau Seymourrek txilmen getaratako argazki bat, Bilbon gerra garaian, hori gudari bada. Claro. Beste, kanpotik datorren batek, besterik ezer egin gabe, eta zer mozen. Nuna hori, zera hori. Hau republikaren alde datitz. Hori, esbatika hori txapelan benetako bada edo montako Bai, bada? ez. Agiatu dut bat. Gaur egun, ez da albarua, Nik dauzkat hemen apunte batzuk, hitzaldi emateko apunte batzuk bakarrik dira, baina zelen, egun da piko irudi erabili ditudan, hau PDF baten, zintzilikatu dugu Lanbroa kultura elkartean, online dago eta jetxe egiteke. Inoen batek ikusten badago ez daukala horreztasunik, hemen daukatu papel bat eta boligrafo bat, idatziren izena eta telefono eta WhatsApp bitxartez ero pasatuko dizuegu WhatsApp-en, bai? Hau dago, bai, hau da, eta legute gutxi ertu zen, mugitu dut, la maleta mexikan edo ertu zen, hango gole baten ertu zen, hau, leiko berriza da, ertu zen la maleta mexicana famatu. Dago Nueva York, no? Bai, New York Times onlinek argitaratu du hau. Eta hau da, ez da bide bat, AMV, bide betzeu da eta marrian sortu zen atleti bat, PNV bezala, akonfesionalak ziera bat, gero, eskat berezitu zuen. Hasierako bere banderan esbastika zaba. Gero, eskat, aldatu zuten, eta ja paso zen, lauburu moduko batera. Baina bergarako bat, AMV-ko buru izan zena, justo garate, izan zena esetz. Gure esbastikia, lauburu rektilini osate zuzen. Naziene baino denagoko dara eta berzeatik aldatu bezan. Mantendu bezala. Orduan ba, bueno. Hone dira kartako bat. Azoko txuet, gero mesedez bueltan. Esburua bezala hain dut horretan. Zonde gozuen, urtantan zentutakoa dira. Nakitako bideak eta atakoak. Kopa danak dauke esbastika handia. Eta banderen makila puntan baita dago esbastika. Eta horretan mehiukua da hau. Garai batian, horako zera niko normalak ziren. Eta nondik dator guztia. Esbastika simbolo magiko dela usten da, Europa, Asia, Afrika, Iparraldean, Amerika guztian zabalduta, eta lehen aldiz, Obasulotako horretako margoetan, eta brontze arroko objektuetan agertu dena. Lehen aldiz, abertzaletasun eta esbastika nahaztu zen lehenengo atizia, 1901 izan zen, Sabino Arana. Artikulu bat idatzi zuen, Eusko hitzaren etimologia, eso etimologia mendala guztion deporte nazionala, Eusko hitzaren etimologia eguzki hitzetik ekarri nahian, simbolorekin joseman, simbolorekin joseman, eta zaten hau izango zala, la boda solar, el disco solar, olako bideiak, eta hortik ez horren eguzkitik eusko, eta olako ideia batzuk bota zituen. Berak ezaban asmatu. Hau zetorren Fidel Fitaren idei jarritza sortzen dauzan Espainiako Real Academia de la Historiako zuzendaria, eta 1878an esan zeban, erromatarren garaiko baratuloko horte batek Ingalataren erekitako aldare batean esbastika garatu zirela. Odan egin baratuluak, euskaldunak esbastika. Jazta, dana bat. Eta gainera nahaztu zuen, garai hartan oso moda zoan basko kantablismoarekin. Hau zer da, hau da totunka burutun bat, nahazten direla. Asko laburututa, Erromatarren labarun. Labarun zan, legioek eramaten zuten
makila luze bat simboloz beteta eta puntan bukatu zuten, berreun irureungarren urtean, Kristo ondoren, gurutze karratu moduko simbolo batekin. Simbolo izan labaru. Nahazten da labaru hori. Baita kanta horren labaru. Kantabrian Navarro, Lugaro. labaru. Navarro. Estela horietan, iberri horietan, agertu ziren, lau adarreko gurutze kubo batzuk bezala, labaro deitzen diotenak, eta horrein nahaztu zuten gure lauburu. Eta urte batzutan egozien zira Mariutan, ulatu nahian eta ezer ulatu zinean. Eta labaiduk, Bizkaitxarrak, 1885 irudikatu eta marraztu ere egin zela. Nola zan Galiako, Ingalaterako pardulo haien ikurra. Eta ez dago gaur egun, posible da, internetek ematen dituen abantailak, benetakoa hau da. Ikusten dituzu hemen? Hau dago, Bremenium izeneko kanpamentu erromatar batean, Adrianoren arresitik iparraldean, nik ez dakit ingelesez, Rochester, Northumberland, Ingalaterra. Horri pentsen du, Genio Zirnis, Horst, Prima, Fida, Baculorum, Civium, Romanorum, Equitate, Titus, Livius, Valerius, Valerianus, Tribunus. Orduan eriketze ziren altare batzuk. Orduan, aigatu zirelako bi esbastika, horrein zuten nahasketa bat, eta esbastikarekin egitu ginen, hemen bueltaka urte batzutan. 1900 batera arte ez dago inungo aipamenik euskal esbastika bat egituz. Zero. Eta lauburuak, gaur egun ezagutzen dugun diriltea, 16. mendetik onakoak dira, ez lehenagoko. 16. mendetik onakoak. Jarraituz esbastikarekin, 1914 aurrera Bilboko Juventud Baska taldeak, orduko, Bazokitaren gaztiek erakunde bat erosoken Juventud Baska taldeak, diseinatu zuten kanpaina bat Euskal Ogatza erabiltzen zutela, ikusten duzu edo esbastika, eta kanpaina usan, izan lehenko jatzue. Dorbetxek eramata mazaban hau bere jantzi baten, zen euskalduna zalako, eta euskal esitzen eiza balako edo zeinek. Orduan edo zein, urbildu jarkon, urbiltzeko bezala eta berakin euskal esitze egiteko bezala. Kanpaina usan etxe jatzue, hau euskal da. Hau bizita benagotez, 1900 hau da. Eta horret dauka anekdota txiki bat, horretxe baita. Kanpaino gazbatu zebana, San Manuel Aznar Zubigarai. Jose Maria Aznar, Espainiako presidente izatekoen eltxitxa. Eltxitxa, urte batzutan abertzale izan daki. Orduan, urte batzutan abertzaleak nahiko erabili zuten lauburu rektilinioa, esbastika zuten, esaten zuten lauburu rektilinioa. Baina naziek 1920an aukeratu zuenean beraien ikur bezala eta 23tik aurrera gobernura duzien egiten zituztenak ikusitza 1925an hemengo abertzaleak asesien jasaten du. Hori da gainbide. Lehenengo esan dugun lekeitxera, Amantzi Urrula Beitiak, 35an esan zaban, esan zaban. Laburu geometrikoa laga eta bakarrik biribilekin, hortik aurrera bakarrik biribilea erabiltzea posatu zela. Eta Itzol, Jose Izpirmuño atxilotu gara garaian, atxilotu, torturatu eta fusilatu zuten abadiak, horren bi artikulo jarraian idatzen zituen horrengo urtean, Urrula Beitia jarraikuz esaten, ikur hori ezin dara bide. Eta bigarren gerra munduan gertatutak gaur egun Europan behintzatuko madarikatu bat bihurtu da. Baina, bueno, ikusten dugu, Europa guzak gero eta, pinpilien dauzkagu da, gero eta gertatu dago. Eta anekdota gisa edo, anekdota gisa, 1992an, Zuntik izeneko betako aldizkari baten, Txillardegin proklama baten azpizan, Txillardegi, bi esbastika agertzen dira, bi idazketa ikun zituan. Irakurri izan dut, makinez nekeza da biribidea itxea. Ezikin itxea erreza bai. Baina, bueno, ez dakigu, anekdota bezala da. Eta azken argazki izan gai honi buruz. Dituzuen,
hau da nazien bandera, eta hori da, Bergarako bandera dugun aspa, hau da, La Perla, Donostia, 1981. Naziak, Frantzia geixena eta Lapurdin zeuden, eta Donostia esan bereien dako, asteburua pasatzeko leku. Permiso da, eta ospakizun ofizila dierela erosirela askotortzezia. Eta gu da, alemanen omenez egindako La Perla horretan ekitaldi bat. Bergarara bueltauta, ez dakigu noiztik erabiltzen zen. Udal artxiboan, 16. mendetik agertzen dira epamenak. Gehienetan herriko miliziekin lotutako zerbaitzekin batera. Tambor berriak, erbagonak erostia, herriko konpainieran antolaketak eta abar. Udal milizia nola antolatzen zenaren adierazgarria da 1700 garden urteko agiri bat. Espainia Gerra de Sucesión, Gordeo Katalanak edotu da duzinena, 1714, Bolonba espada Bergarak berrantolatzen du bere milizia. Eta da izen abizen guztiekin dago Bergarako milizia zeintzuk zian. Kapitan bat, alferez bat, abanderado bat, sargento bat, kapellan bat, cirujano bat, tambor bat, pifano bat, 6 cabo de eskuadra eta 186 soldadu. Banan izen guztiek agertzen da. Antolatuta espada, premia basagoan, horrela kombinazioa. Eta mende bat beranduago, 1783an, beste agiri baten ipintzen udalak erabakitzen du, 3 bandera zeudela eta oso egora kaskarra, eta beste 3 berri egitea erabakitzen dute. Konpainia bakoitzarentzat bat kasu horretan. Eta beraietan herriko armaria ipintzea. Beraz, ondorio estatu daiteke, banderek ez zutela berez herria ordezkatzen, baizik eta milizia edo gudatardia. Bergarako bandera zuri-beltzia nolakoa zan okitu duten lehenengo argazki zaharrena, nahiko kalidadekin, hau da, Arantzazura bere dinazio bat, 1900 eta koloretan aurkitu duten zaharrena, hau da, Jose Luis Elgoro alkate izendotu zuten egunekua, 1976ko otsailaren batekua. Hemen daude, bandera menagoa, banderaren tranquila. Hau da, Elgoro, hau da gobernadore zibila, eta hau da Laskurain, zestarkatiak. Bestiak zuek agin ezagutuko dituzue. Antxitxiz lagona, Franko da. Antxitxiz bere kuadroa dago. Franko gara, esatik identifikot Juan Carlos ez dutela ikusi horrela jantzen. Franko gara mogen, aldaketiak egin. Antzarako formiakin, askago erosekin, gure inguruan bandera asko. Adibidez, Antzorakoa. Antzorakoa dauka berezitasun puntutxo bat, alde bizak ez direlako berdinak. Verso, zer da izan ditzak. Hau, desberdin da, hemetik ikusi, bestek aldetik ikusi. Gutxitan pasatzen. Ez da zorgarua, baina nahiko. Eta hau aparte, eskoriatzen dugu hau, Gasteizen, Legazpin, Hondarrekin, Espainian zia bere badaude batzuk, batzutan Antzolako tankerako bilazen politxa, Hueskakoa, beste batzutan normalagoa, Logroño. Nafarroa begiratu neban, espada, zatik ikusitzen mende askotan bere historia propia izan zuela eta erresuma independente bat izan zela, nintzen Iruñakora ikustea eta zena, hau guztiz ezberdina da. Baina gero, Tafallakua hau gutoko, da zena bat, Tafalla egualdera dago, igual, kasu bakarren ez daikua da. Baztanua da, eta Lesakakua hau, eta Monperikua hau, eta Zareitzurua hau. Haudan, ugariak dira gure inguruan. Espainian ziren, gutxi batzu badare. Gure inguruan, bereziki ugariak dira. Zeta Aspar. Aspar dago hori, Cruz de San Andrés ditzen dena, o Cruz de Borgoña, Aspar de Borgoña. Borgoña, gaur egun Borgoña da Frantziako departamentu horiek, dira Borgoña, mina intzina, askoz ere itxasorainoak eltze zen, Borgoña. Eta bertako printze errege batek, Carlos el Temerario izenekoak,
bere armarri ero banderan zeukan San Andreselako Borgoñako santu patroia. Eta bere biloba bat, Felipe el Hermoso, Espainia etorri zen, errege katolikoen alaba zen Juana Lalokarekin eskontzera, eta haren diskrasainak ero guardiako soldaduak ekarri zuten bere jantzizietan Asparrosa. 1986. Aurretik ez da Espainian agertzen da. Eta haien jantzietatik pasazen Espainiako ejerzituetara eta hauen banderetara. Eta Espainiako erregeentzat provokatzen zuten ejerzito milizia eguda talde guztietara. Flandesko gerretan, terroristatik gertuen izan zirenak, la rendición de Breda Pales famatua, tercio famatua zere, Espainiaren alde, Espainiako regien alde provokatu zuten eskozesak, alemanak, suizuak, italianuak, Europa guztiko jendia, banderak beti ziren desberdinak, baina Asparrosa danetan. Eta hemen, Asparrosa dago. Garaiko beste kuadro batutan askotan agertzen dira, Asparrosak, eta baita agertzen da, Flandesko gerraietan kuadrok ez grabatuak, grabatu pila baten ere agertzen dira. Eta kasu hemen, jakitzeko ze bandutua dan talde hori, Espainiako, Borgoñako burutzia. Honek ziren tercio famatu egin banderak, lehen esan dugu bezala, oso desberdinak, baina tanak dauke hori. Espainiako regien alde zerbitzan talde guztiek, berdin da azpitziz ezoken, gainetik hori bidea. Eta gaur egun, hau da, Bronlo, erberetan, egiten itxek inoen bezala, grazio egin dara gutxiarte, han egiten dute beraiena, eta ago askotaratzen dituzte, hau beraien atzaiak ziaz, egiten Espainia. Ago askotaratzen dituzte, bandera pile bat, eta akaski pile bat dara, eta oso politxak ikusteko, PDF-a gesten dozuean, dago zure nukan dugutara. Orduan, nahiz eta ez ikusi oso ondo hemen ikusten da pizkat, batailetan, konfusioa eta nahasmen handixia bat duzen. Orduan, kontutan honbitza batailetan askotan multzo txikisak provokatzen zutela, orain aurrera, orain eskalera, eskumara, atzera, jakitzeko soldadu multzo bakoitza ze bandutukua sartzate batzutan, konfusioa nahasmen ke horren azien grandute ziren, behatu zuten banderako koloria zintzan. Ikusten bazuten hori, esan Espainiako erateko, beraia kultumia ziren, aldanik edo ginen, ero gertuen. Banderak hasiera batean funtzio hori zeuken. Esaten da 3 helburu zeuzkatela. Bereizgarria eta zeremoniala, hau da zein norden adierazten dutenak, praktikoa, bakoitza non dagoen esaten dut, Buda borrokarako, Joanetzarretarako referentzia da, eta espirituala. Oialean aurkezten diren simboloek defendatu nahi dena erakusten dute. Buda talde horren izatearen zergaitia. Espainiako ejerzituak jarraitzen du, ez orduan beste, baina gaur ere bai, eskutuetan edo banderetan, baina lehen esan beharrezkoa orain ja ez. Orain gutxi batzuk amakarrik agertzen da, baina agertzen da. Eta Asparroari buruz, dago Juan Álvarez Abeille, Espainiako ejerzituko koronela, aditua bezilologian, bandereak aztertzen dituen zientzia honetan, eta irakurriko zuet hitzez izatik oso interesantiak esaten ditu. Aspa de Borgoña. Es una de las piezas más importantes en la historia de la bandera en España. Tras el matrimonio de doña Juana, hija de los reyes católicos, con el archiduque de Austria, don Felipe el Hermoso, se introdujo en las banderas españolas una pieza que, aunque de origen en parte extranjero, pues había sido utilizada por algunas milicias del norte de España, se convertía más tarde en el símbolo hispano por antonomasia. Orduan, esate hau, pues había sido utilizada por algunas milicias del norte de España, Espainiako ejércitoko koronel batek, nik uste dut kantabroak esan bazian, norte Espainiako esango zola eran kantabros, eran asturianos, eran gallegos, esateko eta. Ez esan da, nik uste pentsatu behar dugula, honen bada gizela, agian, hemen gozela. Ez da bera nahi esatia. Claro, jakitzeko ziur egoteko hau Asparro hori hemen erabiltzen zen 1996an Borgoñatik ekarri aurretik, eta ikusi behar dugu horren aurretik makastutako edo zerbait, eta apenas dago. Aurkitu dudan gauza bakarra da 1930an
ondoren, baina oso gertu, alema bat ibili hemen dizia bidaiatzen Espainian zia, eta hemen aleman ez dago zintzen Bizkaien, soldado Bizkaien. Hau ez diteke gurutzia edo aspa bat, segun nola ikuntzen duen, zaten gora bila. Hori, aztarna txiki bat, hor daukagu. Eta hau, askoz ere bitxio da, hau badakigu, hau da Alaizako Elizako margo famatu horiek, agurain onduan dagoen Elizatxo bat, 12. mendeko pintura handia, ziur dakigu, 12. mendeko diela, eta hau dauko zuen, asparra horretan. Ez dago asko esaten, bueno, bintzat zalantza hori mantentzen galuntzen dugu. Badaude beste bi, beste bat hor, ez dago zen dut esan, hemen bai, beste bandera badago, eta berriro aspa bat, eta hemen dauzka bitxak bere eskuduan, bi aspa. Ez dago gaixo, baina nahiko bitxiak dira. Azken hauen oinarrituta, aditu batek idatzi du, aspadun banderak berezik ugari direla Araba, Gipuzkoa, Nafarroa eta Bizkaiko gune batzuetan. Eta normalean, Erdi Aroko eta musulman naukako batailekin lotzen direla. Hau dira kontakizunak eta lehendak. Baita idatzi du, horietako asko udaletako bandera bihurtu direla eta gehienak 16 eta 17. mendeko konpainietako izan daitezkeela. Baina Alaizako markoak ikusitzen berak ere esaten du agian Erdi Aroan dutela benetako jatorria. Hau da, Hurtado Makeda, beste psikologo famatu bat, Espainiako honetarikoa. Beraz, aspa gorria Borgoñatik ekarritxakoa da, bai, baina agian hemen aurretik erabiltzen zen, baina oso aurretik, baina agian. Baina aspa gorria edo berria zukaten banderak gehiago ere agertu dira egun historia. Adibidez, azken gerra zibilian, udari izan dira, horrek ez duzu Bilbon desfile baten, zena dara baten, segurazki berdia esan zatik honek Eusko Mendi Goizalde batzako udari zian eta horrek erabiltzen zuten bandera berdia. Oda beste, agian egun bereko beste desfile baten argazki bat, hemen dago bat, atzeko taldiak beste bat darama. Hemen daukagu beste bat, honek dira kompainia transmision, zerrolako seinaleak bilatzeko mendikulta batetik bestera erabiltzen zuten, berriro ere aspa dugu. Eta ez bakarrik gudariak, karlistek ere erabiltzen zuten. Baina hau behi dakigula garbi. Hau ez da izan betidanik karlisten bandera. Karlistek 1995an, apirilaren 24an, erabaki zuten Borgoñako bandera, Borgoñako aspa gorria hartzia banderatzen. 1995an. Karlistaldietako lehenengo da bigarrena. Kuadrotan ikusten badituzue aspa gorria banderak liberalak dira. Soldado talde hori liberalak dira, ez karlistak. Apuntu zibilidea da. Karlistaldeetan ibetitxakuak batzuk topatu ditut, hau, antzolako zati baten tankerakua, da Ordiziko bandera zaharra. Batallón de Villafranca de Ordizia, bigarren karlistaldia. Agarua da, erabiltzia aspako gindu bandera bat, karlisten naiz eta bigarren karlistaldia izan. Normalagoak dira, hauek, hau bere bigarren karlistaldia. Viva Dios, religión, patria. Eta magrazki zer batzuk, eta puntu. Lehen karlistaldera joten maga, hau zan la bandera generalísima, ejertzito karlistaren bandera nauzisa, hau zan, justen duzu hemen ez dago, aspalik inundik inora, zan, la Virgen de la Dolorosa, o las Angustias, ez da izan, monoteko bat. Eta hau da benetako, hau dago, horrengoa da, del Museo del Ejército, da, Cabreraren bandera. Valencia, Castellón aldia, Cabrera, general famatu karlistaiek erabili zuen. Hau Espainiako museoko, Ejércitoko museo bat da. Eta hemen ez da erratzen, Borgoñakoan arrastu. Orduan, hemen daukagu Bergarakoa bere aspa gorrizekin. Eta aspa gainean dauku Bergarako armatu. Ikusten bat adala, bestia jositxatan markatuta. Ez dakigu noiz asmatu zen, hiriko eta gare bateko familia handixen etxeetako armagetatek hartutako elementu soltekin osatutako armagia da. Giltzak San Pedro da Genoatik hartuta, San Pedro Lehenikoa giltza delako eta San Pedro solako hiriko eliza. Izarra eta ilargia zabala etxetik eta hau da Azkarate Marrutegi etxeko armagetatik hartuta. Nire desberdin erdi ikusten duzue honek
6 punta dauzkala, honek 7 eta Bergarako armare txorendagonak 8. Estatizatik punten aldaketa batzuk egon dira. Idatzi izan da, Izarra eta Ilargiaren ikurgoiek, askotan idatzi da, Navas de Tolosako batailen kristauek garaitutako musulmanen banderetak hartutako direla. Baina nahiz eta askotan esan den hori, ez dago inondik inora frogatzerik eta ez dauka egia denaren zantzurik. Zetik garai, hortako Navas de Tolosako urte batzuk batalla del Salado, gertuan dode beste batalla batzuk, kristauek banderak jaso zituztela, gordeta darela katedraletan eta ipinitza, tandaren bakargarria Koraneko pasarteak idatzita. Ez dago inungo ikur, zebekatu eta zeuken ikur egiten zen. Geroago bai, Turkia aldian asezian Izarra eta Ilargisa erabiltzen eta poliki zabaldu zen mundu arabiak osuan. Hasiera batean, debekatu eta zeuken. Orduan, ezin da izan. Eta gero, beheko 3 marra horiek eta altarea, hau londu behar bi zati direla. Hau da goiko zatisa, eta beheko zatisa. Hau da marra bat besterik ez da. Ez da mai bat, bi zati dira. Hau da Aragoiko bezalako, Kataluniako marra, eta hau da altare bat. Altare hau dago hartuta, Ozaetatarren armarretxik. Hau ere bai, banak Ozaetatarren armarretxik hartuta da. Orduan, eta bukatzeko, zer da ziur dakiguna. Egietako aspa gorridu banderek ez dutela karlisten banderekin zer ikusi. Asko zer lehenagoko bat dira. Karlistena 1935 hona dira. Aspa gorridu banderak gerrako banderak direla. Espainia, edo beto esan da, Espainiako erregaren alde borrokan egiten zuten eta egiten dutenen banderetan agertzen dela. Eta gero egietako banderatzat hartu zituzten. Eta hirugarrena, litekeena dela, antzerako banderak erabiliak izatea gure ingurun erdiarora. Borgoñakoa hemendik zehar agertu dago. Eta ez dakitza berbixak, zerbait esaten diguten. Teorian mintzat, herritarrak beraien nortasuna adierazteko simbolo batzuk onartzen dituztenean, eta demokrazia ez badoaz, bastik baina zerbait positiboa dela esango genuke eta norabitz talde baten parte egiten gaituztela guztioi. Baina inporta jakoz banderako, Bergarako abentzat inporta jako, adibide bezala, Bergarako udaleko web okusen, ez da gertzen. Ez dago Bergarako banderan, ahaztori, inunbez. Eta udaletxeko barkuien ipintzen dagutian, 7 egunetan. Bergarako gaitzetan 5 egun, eta San Martinetan beste pare bat, eta egun maturmeka zapatora, egun berrizu. Eragiten dozku ezarbait, Bergarako ikorginak ez, zetik gaur bat ez ginen ezagutzen, ezate baterako, jendek ez egin dezake ezen, baina Bergarako bandera, hor daukagu, ezaguna, neude batian, badaukagu geuretzat, bezala. Ez alda agian geure sentidu ezakegun bandera bat sortzeko momentua. Ahalik eta adostasun gehienarekin onartua izatea lortzen badu. Honetxekin bukatzen dut nik, itzaldi oinandaren nahi badu. Bigarren zatixan murguldu ezkero, eta eskerrik asko bero honengatik gure dakazu galderarik balego, hemen aditua da, lehen bateretan, patxi, zeu, gonillatik ez kontura. Esateko, oso aspadunak eta aspadunak Sabina Aragate, Arrigorriagak lortu zeban, batalla hori esaten dagoelako San Andresen gurtzen zela. San Andresen gurtzen zeben, gurtzan dizendiarren nola, egiz horretan. Ziar eta guratzen da zen horretia, San Andreseko simbolo. San Andresan, Borgoñako patroia, horretik dator Borgoñatik hori, baina hori Borgoñako gurtzia, hori garbi. Osea, ez da... Definizioz bai. Borgoñakoa eta Borgoñakoa dauka aspa gorriaz gain, tronko Gilitzatu zutelako mogo baten gainean, erbitxu bareko mogo baten gainean, San Andres aurra. Horretik dauzka... Eta, igual, pixkat nipe, Azura buruzko liburuan ordantxe ikusi nahan, ze esan ez eukan, pixkat,
bolsekoa ikusten zela erakusten daren, erendako da hori, porque da, Espainia izen zarean euskirik eskutatzen ezan dira. Antzinako imperio handiena. Erak Espainiatik baino plus ultra hori, más allá, hori definitzen da. Zentzuekin erabiltzen da. Eta, zela lotzearen eslastikia gari baten geuria zana, pero Europako simboloa zana, nazismoak erabiltzen hasi zanean esan zapa, hemendik horregaia. Ikusten duen, ikusi bestik, ez da, sartu Cruz de Borgoña, sartu interneten, eta da, zubenirrak, basuak, banderak saltzeitxue, boxeko, eta kanpofoletan ikusten dira ikara herrita. Incluso, polizian egon da polemika, polizian kuarteletan, eta azaldu dira argazkixak, eta beste, horren simbolismoa, eta bueno, pero horrek herriaren egon zeik, igual, aspak, baina ez, hau, herria Borgoñako gara. Hau dagoen positxo marraztu dagoen bezala, baina galdera da. Bueno, klubak aldatzen dira. Nik komentario bat bakarrik, ez dianik zutu du Bergarako benetako estudua bi kuartel dira, goikua eta bekua, kuartel da zatixa, eta goikua zango geixa edo goikua eta bekua urdina, edo aldorez hori ez dira zen ondo, baina heraldikamente hau geizki dago. Erabak izan, hori dela urte batu, bere lagoen amarkadak, erabaki bat egon zen, ez dakit ze ofizialtasun edo gizeban, baina ipini zeben fondo urdina, mahoi kolorea adierazteko. Baina heraldikamente oso geizki dago. Bi kuartel badie, bi kolore izan gehiago. Eta horre hierbek segurazki eratzen bat dutuz, hau geizki egin dela. Osea, heraldikoki geizki hartutako erabaki izan. Heraldika ez da zientzia bat, baina hau batzuk dauzka. Gutxi gora bera, Europan mintzat onartzen dira. Eta, bai, arrazoi da. Igual ikusten da moduan, soingo banderak arrastatzen du simbolo bat alde batetik hemengo miliziak edukitzen zebena eta herri guztietan agertutana, baina erabertian imperio espainolana erabili izana eta batzuk eskuin extremo horrek erabiltzen ari dira simbolo moduan. Orduan, gauza da galdera izan liteke, representatzen du Bergararrak bandera hau, merezi du bandera ningunia reflexio bat egitea, ia aldatu dira nero ez. Geuk lanbro batekan, galdera horrek luzatzen ditugu. Baina... Galdera hori gauk egiten duzu, orain zure galderak egin dituzue, orain guk egiten dugu. Uste duzue, merezi da bera guk zuen errespena horitzi ero aldeko iritzi auto bat pentsat agertzen bada geuk udalari eskatzia hausnarketa bat egiteko bandera horrekin jarraitzu ala aldaketa bat egin banderak esan dugu ez dago esetan guztiz aldatu esan dugu antzolakoak bi alde dauzkala eta desberdinak hau dut zitekeen alde baten eta bestek aldea guztiz berrizaekin adibidez ero dagoen bezala daga eta guztiz aldatu. Ez duguna nahi da, gauzak adostasunik gabe holako bandera bat aldatzen bada ezin gara ibili elagotetik elagotera, udalotezko dinostian bandera aldatzen. Gutxienez amasei adostatzen dira, bestela guguntzat ez dugu dia jatzen hasteko, zer pentsatzen batzu. Merezi dugu eskatzia udalari hausnarketa bat egin bezala, sei dugutzen. Ez gaude en la prehistoria. Hori gainera, ez da antzuolan zerbait egin da bada, patxik ezagutzen dago, uste dut horren lidergoa udalak eraman da duela. Izango du, kanpotik, Antzolako alardearen laguntza agian, Antzola, ez dakizale izan da, Bergaran nahi duen, askatzen duen, baina hori guk ezin dugu
Bultzatu ez proposatu du udalak egin behar dut zer bera. Eta bada, Antzolan bandera afaria ofizializateko bai eduki du hemen Rosa Jorrean laguntza. Bai, Antzolan, Gipuzkoa Agirreren lehendakariak kendu zen moduan, nabai kainoiak, esan du dira nahi, Antzolan zela euskan, hori kendu zen. Baina, ziren beste simboloak, zerenetan, beste simbolo moduan euskal, eta hiru zuaitz binezean, banderiakan ezina esartu, bueno, aldaketak, gu urte, bitila behatzi izan hasi eta ja ofiziala 2018 izan gotek. Gure batzuk entzeko, ez da señal de hasi. Eta gero konturatu ginen hori Antzolan daukula. Zertxo eta parra, jende ez hasi gure. Baina, bai, simboloek sekulako garrantzitsua dauke herri baten, herri txiki, handi, herri lurralde zein jendean ezaugarri. Simbolo pila inertzia daude. Inertzia espabiari holan beti izan dalako. Eta agian, bakatu Rafa, bosek, ez baseman okiko duken indarra eta embaratzen duzken ikurrak eta zerata, agian, bueno, hor dago ben ez tozku minik itxen. Honek igual, mintizkat itxen dozku izan. Bai, bueno, azken zenean, hori, ezautu behar da simbolo horren artian, zaragoan, patxik bere lanetan ondo azaldu daren bezala. Eta batzuk, joeria dauke, dauke gehiago, esateko, bueno, azken binean trako batzuk, zera batzuk, marrazki batzuk, ez dira bestik, kontuz. Kristo garrantzia hauke eta zeuk ezko emon nahi, deskiak emon gotza, eta hainbat simbolo ikutzen hasi ezkero batzuk segitxuan iatete jartzen die eta epa, hau niri izikutu. Beraz, nagurtu eta nik uste bai merezi gabela. Merezi gabela, beste kezko da prozesu bat, hastia, gero gintzan zalantzak jartzia, gero-gerokuak, pauso guztia, pauso ibilbide guztia emonda, agostasun batera iritsi nahian. Adostasunik ez badago, merezi do, eta hori da, hainbat tokitan indan, Euskal Herrian, hainbat tokitan, hainbat, ez dakik, indati ganez, dozen argi tokitan, oinatik beba, izate baterako, eruan dan, zera, indan ibilbidea. Beste ikutzen da? Niko peko. Niko aldatuko iten dira. Zertako kasualidade bada, bestik ez. Honek azkenean ez duka eta jokoa baten ikuskoa, eta ezin dukatu hori izan dela gure historia. Eta hori disfrutzia edo oso eta tote dutzen. Eta gero bestaldetik, gu beti gure historian daukagun puntu beltza bat baterizuen. Nugura gure historia bertzian baterizua da. Eta berriz, banderizuen gerra berriz hartzea, gerra banderaz, pena. Adostasuna badago ez dago, Bueno, baina beti dago Guztuzko adostasuna ezin eskua da izan dira. Adostasun zabal bat eta... Ni oso, por cierto, ikerketa da oso politxa, oso gauza edara egituzko, oso berezan interpretaritza, baina hola kontestu bat azteko inunik inora. Eta bost, ez zerbitzoko. Bueno, eskerko alde batetik, gaur ikurriña, oigala egun da hogei urte egin zan, edo erabili zan ikurriña, eta posible egin debena gaur eguna ekartzea, maitetik eta Andoneri, eta bai kilometro zero izan taldera horri. Andoneri, indaban ikerketa sakonagatik, nosotros espero gusto izanaz, eta detaillas oso desberdinak agertu ditu,
eta ez dakit azken kalderari dagoen, edo ez? Mesedez, kartak eta ezak, Pasatu dira, ez? Gure Berrespen bat bai. Berrespen bat, ez? Nola esan duzun, simbolo hemen ari gara esaten, simbolo plastikoak, ez? Nola esateko. Ze buelta ematen duzten, nola hasiera batean esbastikak ez zuen gero batzik eman zioten zerikusi edo esan nahia, nola armarri hori gerlat karlistalietan erabili zuten gaur kontrako pentsatu da bezakegu ere, gero karlistek gerla zibilaren atariko urteetan hartu zuten, eta hori beste simbolo batzuekin aldarri egiten era gertatzen da, ez da biz. Falange espainolak, Viva España ez, Arriba España kopiatu zuen abertzaleen gore Euskadi. Bai, gauzak duenta unitzen batean duzela eta nek ezagik, bergaren zerren behar duzuen ez dut esango. Nek uste dut inok ez dira duko egin behar pentsatzen duen nahi. Gero, asmakitu, orain, azken urtetan bastante indar hartu abertzaleen zelaien esan nuke, Nafarroako banderarek azken zer horrekin, azken moldaketa horrekin. Ni ez dut batean molestatzen. Nafartar gehienek esan dizue, hori ez dela beren bandera. Hori dela, Nafarroako bandera aitzaki hartu zein duten engendroa. Baina, mundu bat oso pozik senti daiteke eta asko identifika daiteke horrekin. Eta ez du inungo gaitzu. Nire uste, azken batean, esan duzu ez ez, azken batean, trapuak dira. Alarnekua bideo batez, beltza eta gorrixa da, zehen ejertizia. Hori. Alde horretatik, azken apunte bat nahiko gendu egitea gamurratik. Ikusten duzu, bandera mundura mugitzen, baina ari gera prestatzen uztailerako beste proposamen bat dakagu zeudentzat. Ikerketa da, tradizioak esaten du, Santa Marina egunean, atzaldeko 7:30 ikutsi, eguzkiak altarean gainean, sakrarioa zagoen tokian, eguzkiak jo egiten duela. Eta batzuk hori horaxera. Hori esan nahi du bere momentuan, batzuk arkitektura, sinismena, eta astronomia batu zenela baten hori gerta erazteko. Geuk ikerketa edu horri buruz, nondik handator, lortu dugu, ikusi dugu, katedrala, Eliza Romanikoak, Egiptiarrak egiten zebena, Inkak egiten zebena, Trifuarrietan zagola, ikerketa dugu eta hori prestatzen ari dira iraian. Emateko ikasketak horri buruz, baina proposamen bat dakagu zeuentzat, eta uztailak 19 ez, mesa nozia dagoelako, poloa dagoelako, baina nahi dugu uztailak 19 egitea, gungo bera antolatuko dugu lanprobatikan, esplikazio bat emateko eta egiteko jornada ateirekin moduko bat, esplikatzeko guzti hori nola. Guk eta gertatiki astronomia taldekoak galera. Bizoak atera gaitz proiektu horretan. Izango zen pentsatzen berri, Ideia ona. Proposamen hori eduko batu dut. Oso ona. Eta hori esana, eskerrik asko berriro.